eta laster prest, infantil mailan aurretan, Lutxana lehen kaletik, Zierbena bigarrenetik, hirugarren kaletik Deustu, eta laugarren kaletik Elantxobe. Deustu, eta Elantxobe. Hau infantila. Dana prest. Atención, va. Ba, hasira, infantil mailako lehenengo estropadea. Joan, eta etorri, luze bi egingo dabez. Eta hementxe daukaguz, Promozio mailako denborak azken txandan. Bermio, minutu bi, hogeta amapost segundo. 2.35. Bigarren, Izuntza, minutu bi, berrogeta amabost segundo. 2.55. Eta Elantxobe, laugarren kaletik, hirugarren sailkatu da, 3 minutu eta hogeta bederatzi segundo. 3.29. Beraz, behin-behineko sailkapen baten, azken sailkapenean, hiru txandak jokatuta, lehen postua Bermiorentzat, bi hogeta amabost, bigarren Arkote, bi hogeta emeretzi, hirugarren Kaiku, bi berrogeta bi, laugarren postuan Izuntza, bi berrogeta amabost, hogeta amazazpi, eta Mundaka ostean, bi berrogeta amabost, hirurogeta hiru. Ostean Lutxana, Deustu, hiru amasei, ero Lutxana, hiru hogeta zortzi, eta Elantxobek hiru hogeta bederatzi, eta Izuntzak lau berrogeta bederatzi. Beraz, promozio mailako lehenengo hiru postuak, Bermio, lehen, bigarren Arkote, eta hirugarren Kaiku. Hortxero da zontziak, maniobra, gogoratu, Lutxana lehenengo kaletik, Zierbena bigarrenetik, Deustu hirugarrenetik eta laugarren kaletik Elantxobe. Eta hasi da Elantxobe, maniobra egiten oso zabal, ez, hirugarren kaleko, Deustu lehenengo, bigarren Elantxobe laugarrenetik, hirugarren Lutxana, eta laugarren Zierbena. Horrezek beraz, lehen Ziaboga egin dabe, eta lehen Ziabogako temporak lehenengo Deustu, minutu bi eta hogei segundo, bigarren Elantxobe, bi hogeta lau, hirugarren Lutxana, bi hogeta zortzi, eta Zierbena, laugarren, bi hogeta amabi. Horrezek dira, denporak, eta gogoratu, hau joan etorriko estropadea dela, hau da luze bi, beraz, azken luzean dagoz, lau ontziak, Leia Politxe, Bermioko arraina soka honetan, Bermioko arran elkarteak antolatzen dauen estropada honetan. Ya viene, vende de ella. Ya. Bye.
Txalo handi bat hementxe datoz eta leia bizian ganera. Deustu eta elantxobe. Nor baino nor. Azkenengo arrankadak emoten, lehenengo kaletik estaba more emoten lutsanak. Eta hortxe, txalo handi bat eurentzako. Deustu eta elantxobe leia bizian. Garaikena eskuratzeko txanda honetan. Guaze botilak. Azken txalpan. Epa! Deustu izango da irabazle, Deusturentzak garaipena, hortxe bilbotarrak. Ba eurentzako, ba Deustu, ba elantxobe, ba lutxana. Hortxe garaipena Deustuko, ontziarentzat bigarren elantxobe, hirugarren lutxana, eta emitxanatoz, Ziermanako arraunlariak. Txalo handi bat eurentzako be, haupa neskak! Neskak eta mutila. Ba, Zierbana! Bueno, ba, maitu da. Lehenengo tandea infantil mailako, aurren mailako, bigarren txandiani. Lehen kaletik Kaiku, bigarren kaletik Izuntza, hirugarren kaletik Arkote B, eta laugarren kaletik Mundaka. Dana prest hasteko, baimenak eskatzen epailea. Ba! Hortxe leia! Kaiku Izuntza Arkote Mundaka! Aipa motila! ¡Apa Kaiku! ¡Venga, botella! ¡Vamos! ¡Apa Kaiku! Lehen txanda, infantilen lehenengo txandako denporak. Lehenengo Deustu, 5 minutu, 17 segundu. 5:17 Deustu. Bigarren elantxobe, 5 minutu eta 20 segundu. 5:20. Hirugarren lutxana, 5:24, 5:24. Eta laugarren Zierbena, 5 minutu, 47 segundu. 5:47. Eta laster helduko dira Ziabo gara. Infantil mailako bigarren txanda honetako ontziak. Kaiku lehen kaletik Izuntza, bigarren kaletik, hirugarren kaletik Arkote eta laugarren kaletik Mundaka. Hortxe doaz Ziabo garantza. Eta hasi da, bigarren kaleko ontzia. Lehenengo kalekoa bebai, Kaiku Izuntza, hortxe doaz hirugarren eta laugarren kaleak. Deustu eta elantxobe. Hortxe borrokan lehenengo postureko Kaiku eta Izuntza eta Ziabogako denporak egongo doguz. Izuntzak minutu bi 0:6, 2:07. Bigarren Kaiku minutu bi 11 segundo, 2:11. Hirugarren Arkote bi 17, 2:17 eta laugarren Mundaka minutu bi eta 20 segundo, 2:20. Kontuz ontziak estropada joko andalako, beraz,
urten estropada eremutik, edo ez sartu estropada eremura. Bermioko arraina sokako bigarren ikurrina txokoan eta promozio mailan garaipena Bermiok lortu dau Arkote eta Kaikuren aurretik. Eta orain leian infantil mailako Beia kasko! Orain arte temporarik onena deustu 5 minutu 17 segundo. Luze, luze! Luze! Jo, luze, luze! Banderia Tabidou! Ganamos. Banderia Tabidou! Banderia Tabidou! Junior, arriba! Arriba! Banderia Tabidou! Banderia Tabidou! Banderia Tabidou! ¡Gora! Bakaiku! Txalo, haupa dutiak! Azkenengo arraukadak emoten azken txampan Arkote txartuko dautrakea hortxe! Arkote bamundaka! Txalo handi bat, guztientzako! Eta lasten, bigarren edo infantil mailan, aurren mailan, lehen kaletik Tolosaldeko ontzia, bigarren kaletik Bermio, hirugarren kaletik Arkote A, eta laugarren kaletik Zierbena. Txanda asko dira, ez dugu denborari galdu bihar. Zierbena Bizkaiko txapeldune. Bermio bigarren sailkatu zan, beraz lehia gogorra, Tolosaldean bezalantza barik maila hona dauko, eta baitxe Arkoteko ontziak bebai. ¡Va! Tolosaldeak, Bermio, bigarren kaletik, Arkote hirugarrenetik. Laster, aurreko txapeldunek. Aurreko estropadako temporak, azken temporak, Kaiku, edo Bakaiku, izuntza, 4 minutu 41 segundo, 4.41 izuntza. Bigarren Kaiku, 4 minutu 43 segundo, 4.43. Hirugarren Arkote B, 5.0 bat, hogeta amami, Mundakak, 5.0 bat, larogeta amami, Arkote 5.01.32, Mundaka 5.01.92. Eta kontuleku hor dut, hartxedo duz, ziago gara urreraten, eta Zierbena zida maniobra egiten Bermio bebai, Tolosaldea bebai, azelako parekotasuna. Azelako parekotasuna lauren artean, ia no punketen dauen ondoen ziabogatik, eta ziabogatik urten, arnazak sakon hartun, eta azken txampari ekingo deuzen arraunariek, ia ziabogako
denporak, hementxe daukagu, zenta parekotasun aldia, Zierbenak, minututik, 7 segundo, 2.07, Arkote, 2.08, 2.08, Bermiot, 2.10, 2.10, eta Tolosaldeak, 2.11, 2.11. ¡Venga! La fiaboga le ha salido ancha. Hementxe datoz, ontzia, barruraka, eta azken aurenean jarrota dagoz, eta lehiak gorra. Es que aquí están estos, va a ganar por el doble. Va a ganar por el doble. ¿Cuánto han pasado? Eta orain arte, Segundo, 2,5. ¡Hostia! 4.43 ha dicho. ¡Venga, por Julián! ¡Va! ¡Julián! ¡Ah! ¡Tope! ¡Ay, las hostias! ¡Vamos, Julián! Bigarren Arkote, hirugarren Bermio, Bermio eta Arkote, baina Plentziarrak aurretik. Beraz, garaipena Tolosaldea, bigarren Arkote, hirugarren Bermio eta laugarren Zierbena.